berriro gaurko kontzertuaren arrazoia aipatuta Oier Iribarrenen gaixotasunaren aldeko aurka, gaixotasunaren aurka baina bere alde diru ataratzeko ekimen berezi bezala eskerrik asko Tolosaldeko eta batez ere Tolosa eta Ibarra Gorria egiten ari zarete lanagaitik hau egia beraien hitzaldia oso eskertuta baita ematen ari zarete elkartasun keinu guztiaetik. Anola ez, eskerrik asko dan hori, urbildu izarien guzti hori museo handi bana, ondo pasatzen ari izaterakoan laizter arte!
Eskerrik asko benori! Bertxalo beroa galderri beze, don